Jose Mario Lasagasti fashion victim bat da. Beti azkeneko modan dago, izeberraren puntan daukan gorputzarekin ere, erraza da. Bai, betxe, trajez armato. Bai, beritzeko... Bai, biskiat, beritzeko azmutan. Trajeo, esporro. Esporra, bai. Zerbait nahi nuke. Bai. Este baxa, dizte dutzen. Ah, netzako, ah, nere gaitik oso ondo, eh? Oso ondo zaude. Jantzita ere, ba, bakizu, oain modan... Modako hitz berrik atera die, ba, metrosexuala dala, ez dala, eta, bueno, ba, haus izango litzake pixka bat, metrosexualan... Sexuela? Metrosexuala, ozea, jantziera. Gara, igual, estin hori izateko, igual, horretalea eta atzemana, zu izatezun dibertzi malimet, eh? Emakume gehiena behar ikustea bere, bai. Bera ikustea gatik, anez, aizkola ikustea. Ez aizkolia guztatzen daikulako, baizik, bera ikustea. Zer gatik, handa gizan asko bat, ikusten duzula, bai. Kirola egiten duela, gorputza daukala ederra, ondo jasten dela, eta bueno. Aktore pizkatere bada, bai. Porque aktorea ere izen egin bia da, porque honek eginda dago apostu bat aizkora, gero korrika, eta bai, horako zerak, eta aktorea ere bada. Errekirola egin jarren gainetik aktorea ere bada.